nire eskuak nire begiak dira, nire eskuen puntetatik nire besoraino eta gero nire burmuinaino iristen dira irudiak. Ania Miner Donostian jaio zen 1982an. Zuzenbidea ikasten aritu da Nafarroako Unibertsitatean, eta laster lizentziatuko da UNEF-en. Irakurle amorratua da, soinu jolearen semea 10 aldiz irakurri du, eta Tolkienen obra osoa 3-4 aldiz. Itxua da jaiotzez, baina bere ikuspuntua aldarrikatzen du bozgora. Ikusi, askok baino hobeto ikusten baitu. Liburu baten tapakia gaztara altxatzen dudanean beste mundu batean sartzen naiz. Liburu horren, o novela horren pertsonai batean sartzen naiz eta pertsona horrek ikusten duena nik ikusten dut. Begira banitu bezala. Horrek mundua, nire mundua ere, ikusten laguntzen dit. Eta orduan horrek ematen dit indar pila bat. Eta horrek ematen didan argiak irauten du novelaren azala izten dudanean zertxo bait gehiago, beste novela baten azala irekitzen dudan arte. Beraien begitik ikusten dut, beraien deskriptziatik. Zuk joaten zera denda batera eta orain atera den berdintzari, eta azkeneko liburua hartu duzu eta erosten duzu. Baina nik ezin dut? Nik ezin dut, ezin ezkoa zait, baina ez orain atera dena, ez orain dira 30 urte. O berrogei urte Gabriel Arestik egin zituen, o Emanuel Lekuona, o Juan Mari Lekuona, o berdin zait. O eta Garramendi, o berdin zait. Edo zein, nik euskaldun bezala eta euskal hizdun bezala eskubia izan behar nuke. Ez dugu guk gure hizkuntza milaka eta milaka urte dituen hizkuntza guk babesten, ba nik ere babestu nahi nuke, nire eskuak nire begiak dira. Hori ez, jendea ez horretaz kontrolatzen. Nire badirudi dela ezakit nire privilegio bat braindez irakurtzea, baina nire eskubidea izan behar biltzateke. Begiekin ikusten dituzuen irudiak niri ukimenaren eta sentipenaren bitartzen zentortzen dira nire burura, ez? Baina transformazioa berdina da. Osa, zuen irudiak buruan transformatzen dira. Hori medikuek horrela esaten dut ez dakit osan da, baina bueno, bai. Zientifikoa da. Bai, orduan, nire uste ez nahi zientifikoa, ez nik letretako naiz, baina bueno, nire irudiak ukimen azalaren edo sentipenaren bitartez iristen dira zuenak bezala burura. Zureta zer dira koloreak? Ez errez. Ez dakit gor... Imaginatzen dituzu, norbait ikusten dizunean, jertxe hau gorria da eta ez da beltza. Ez. Zureta zerbait esan nahi du horrek? Ez errez. Txikitan adibidez ez dakit, hau... Ez dakit egin, baina, bueno, gorri kolorea pixkat noiz bait sumatu izan dut, uste dut. Ba, ez zen, egizan bat egiten zidan, izpilu gorri bat hartu, eta guzki printzak horrea proiektatu, eta hartun, izpilua gorri jartzen zen. Osea, izpilua gorri azten. Orduan, eguzkiak gorri hori intentsitatez haunditu egiten zuen. Eta hartun horrek, ba, ezagit, ikusi o sumatu o ezagit, segiten duen, baina hori txiki-txikitan, eh? Baina, zuen hola besten dezu? Ba, egun, osea, ez nanagoen moduan. Osea, nik berdin sumatzen dena, ez dago diferentziarik. Baina niri ametxetan ezakit zergatik burua argiago dagoelako, burua deskantxuan dagoelako, o patxadan. Ezakit ikusi egiten, ezakit nola, ezakit begiekin, osea, begiekin ez, zenik ez ditut irudiak. Osa, nire irudi propioak goretzen ditut buruan. Baina ez dakit nola ikusten dudan. Ez dakit ikusten dudan ikusiz, o ikusten dudan sentituz, o nola ikusten dudan, baina nire buruan eduki ditudan irudiak berdin etortzen zaitzit buruan.